egun hauetan Bizkaiko hainbat tokitan kalean topa dezakegu kasualitatez bertatik pasatzen baldin bagara, nire kasuan bezala, kiosko bat, La 12 jartzen du. Ez dauka zerikusirik 11rekin, baina segurazki hitz joko bat da. Ez dakit, hori eta gehiago azalduko digu telefonoaren bestaldean dagoen Leire Pardo. Kaixo, Leire? Kaixo, bueno, guardian. zu zaude kiosko edo gauza edo ekimen honen atzean. Azaldu iguzu pixka bat, zer da La 12? Bai, bueno, esan duzu agian ez deko zerikusirik La 11rekin, baina berez bai badeko, La 12 da loteria formatu berri bat eta berritzailea, balio diguna jendearengana hurbiltzeko, beraien iritziak eta esperientziak galdetzeko. Eta orduan, bueno, gu La 12 da Apitropiken proiektu original bat, ¿vale? Apitropiketen iten doze lan nik, eta iten duguna da proiektu, bueno, gizarte berrikuntzako proiektuetan askotan aktibatzen ditugu prozesu parte hartzaileak eta askotan ez dugu ulertzen edo ez dakigu nondik irtengo jakun jendearen parte hartzea, hau, ez? Proiektu hauetan behar dugu jendea parte hartzea edo eragile diferenteak parte hartzea eta askotan ez dugu ulertzen edo parte hartzen maila hau ez da guztiz berdina. Orduan, La 12ren bitartez, ari gara pertsonei galdetzen aber zeintzu dien beraien motivazioak gauza diferentetan edo ekimen sozialetan parte hartzeko. Vale, orduan, helburua da jakitea edo hartzea datuak, osea, jakitea jendearen motivazioak zeintzuk diren gizarte ekimenetan parte hartzen duten momentuan, hartzen baldin badute bederen, eta bide batez edo erakargarri moduan hori jendea hurbilarazteko La 12 ekintza dago eta sosketa bat edo borba dago sari bat tartean, ezta? Bai, hori da. La 12 da loteria berri bat eta horregaz nahi dugu lortu jendearen arteko konexio berriak sortzea. Orduan, jendea hurbiltzen danean kaseta gongo da, edo egoten nahi da, Bizkaiko 12 puntu diferentetan, eta orduan jendea hurbiltzen danean, proposatzen diogu 3 pausu diferente egitea. Eta pausu bakoitzagaz, aldade lortu boleto bat, loteriako txartel bat. Eta orduan, sartuko dira, sosketa baten, non aldaben lortu, afari bateko leku bat, vale? Osea, afari batean plater bat edo leku bat, eta afari hori ospatuko dugu La 12ko 12 irabazleekaz. Hori, 12 irabazleak bilduko dituzue afari batean, orduan, mai baten bueltan. Eta afari hori ere aprobetxatuko duzue, jendea elkarrekin konektatzeko edo. Hori da, bai. Elkarrekin konektatzeko eta guk bai parte hartzearen inguruan, gai horren inguruan, sakontzen jarraitzeko. Eta berez, aurretik eman dituzte datu batzuk, formulario bat bete behar dute, galdera batzuk erantzuten, ezta? Bai, hori da. Eta galdera horiek, zer dira, parte hartzearen ingurukoak edo? Galdera horietan, bilatzen duguna da, ulertzea jende, pertsona bakoitzarentzat parte hartzeak ze esan nahi daukan, bale? Eta gero baita ere jakitea, gaur egun zertan parte hartzen duten, zergaitik, nola, ze formatuetan, zer gustatzen jaken eta zer ematen dien beldurra beste gai batzuetan parte hartzeko, olako datuak jasotzen nahi gara. Bueno, baina abia puntua da Euskal Herria edo Bilbo edo Bizkaiko, Bizkaiko 12 lekutan jarriko duzue edo jartzen ari zarete, kasetatxo hori edo txolatxo hori, kiosko hori, jendeak baditu, denetariko jendea bizi da Bizkaian, batzuek parte hartzen dute gizarte ekimenetan, beste batzuek ez, hurbiltzen direnak eta
apur bat azalduta beraiei zertan datzan asuntoa, nolabait parte hartzen dutenetakoak izango dira, ezta? Hori da. Nahi duguna lortu da, norberak, hausnarketa bat egitea, zertan hartzen duen parte, inguruko ze ekimenetan, ingurua hobetzeko asmoz, eta baldin bat hor norbait ez dakina zertan hartzen dauen parte, holan modu zuzen baten, esaten diegu, kabinara aurreratzea edo etortzea, dela parte hartzea, ari diguten laguntzen gure ikerketa egiten. Eta nola izaten ari da jendearen erantzuna egun hauetan? Oso ona, ze ari da etortzen jendea normalean gure prozesuetan, gure parte hartze prozesuetan ez dana etortzen, eta deia pertsona batzuk, igual arrazelizatuak, edo esan da, egoera diferentetan, edo murriztuetan dauzen pertsonak, eta hoien iritziak, esperientziak, eta justo parte hartzea jasotzea, oso aberatza izaten ari da. Horrela ari gara konturatzen, olako formatuak kalean bertan egotekoak eta agian berritzaileak direnak, ez? Edo modu pop-up baten irtetzen dienak, bai erakarri egiten da bela. Orain arte, non egongo zareten, non zaudete gaur, eta non egongo zarete datozen egunetan? Orain arte egon gara Orozkon, Aulestin, egon gara Bilboko Herribera merkatuan, atzo egon ginen Bailen kalean, gaur gauz Gran Bian, Bilboko kale nagusian diputazioagaz egiten dauen izkina horretan, bihar egongo gara arratsaldean Santurtzin, eta hurrengo egunetan egongo gara bai Gernikan, merkatuan, agian Erandion, ondino dauz lekutxo batzuk zehazteke, eta baina gure sare sozialetan eta ladozeko web orrialde beran, gabiz argitaratzen. Bale, ikusten ari naiz hemen, gaur kale nagusian, esan duzun bezala, goizeko 10:00 arratsaldeko 7:00 eta bihar Santurtzin, 3:00 7:00. Eta gero urrengoa ja da beste 7 egun geroago, Zornotzako herriko plazan. Goizetik arratsaldera. Bueno, informazio gehiago nahi duenak Apitropic, ez da? Apitropic.com. Hori da, Apitropic, bai. Bale, Leire, mila esker honen berri emateagatik eta aurrengora arte. Bale, zuei, mila esker. Agur. Agur.